taldeko bigarren zenbakia, Jon Andoni Urdangarin. Sustraia, identitatea, postasuna, Euskadiren arima, nortasuna, altxorra, familia, itxaropena. Hitz batean, zer da zuretzat euskara? Euskara ez da traba, ez arma, ez da armarria ere. Ez da oiua, ez eta kurrikulumean idatzetako lerro soila. Euskara ez da ez aurre iritzia, ez asmoa, ez usmoa. Baina batez ere, euskara ez da arresia, atea baizik. Argi dago euskara komunikatzeko tresna huts bat baino askoz ere gehiago dela. Hitz gutxitan, euskara da euskaldun egiten gaituena. Bere hizkuntza galdu duten ia herri guztiak lehenago edo beranduago desagertu egin dira. Hortaz, gutariko bakoitza da gure herriaren etorkizuna. Gu gara euskaldunen etorkizuna. Mundu aberatsagoa sortzeko bide bakarra tokikoa garatzea da, bertakoa, euskaraz bizitzea. Zorritxarrez, egoera ondo aztertu gabe, kontzientziari gabe, jendeak euskara transmititzeari, euskaraz hitz egiteari uzten dio, beste batzuek hizkuntza mantentzeko ardura hartuko dutelakoan. Baina gure erantzukizuna da, ahalik eta leku eta esparru guztietan, euskara entzutea, euskara ikustea eta euskara sentitzea. Erabaki batek gure bizi osoa aldamen dezake. Herri baten norantza aldatu dezake. Estatistiken diote, egunero 2005 inguru erabaki hartzen ditugula. Hortaz, goizero, jaikitzerakoan, egin euskararekiko autua. Hartu euskaraz jarduteko erabakia. Egin dantza euskaraz. Sentitu eta maitatu euskaraz. Bizi euskaraz.